Euri kanta magikoa izenburua duen ipuina. Aranararean bezalaxe bero asko egiten zuen, eta lehorra zegoen. Xanti bezala beti lehiora begiratzen zuen, laino beltz bat zegoen, eta baina ez zegoen. Goiz batean sartu hartuta baso eta mendia abiatu zuen. Txikitan amona kontatu zion basoko sorgin baten historioa. Eta sorginen kartuak euri erakartzen zula. Hortuk eman zituen ibiltzen, baina azkenean zegoen zulo bat eta sartu zuen eta hor zegoen sorgina. Azkenean, banekin lehenengo edo geroako herritarrok nigan nahiako zenutela. Euri egitea nahi baduzue, kantatu abestia nirekin. Ode betxetan, elur zuria, kaskabarotza, tximistatia, trumoi artetik datorren dia. Eta gero euria hasi zen. Eta urte hartan? Urte hartan usta ederra batu zuten. Eta horrela bukatzen da ipuia. Eta orain aurkezpenak. Nik igor naiz eta hasiera kontatuko dut. Kontatu duzu? Bai. Ni Joane naiz eta sorginan eta gertaera kontatu dut. Nik Urtxuri naiz eta bukaera kontatu.